Rigorak ekimen hau abiatu zuen ikusita zen nolako kalteak eragin zituen su honek ekainaldean, ez? Su batek gizarte eredu eta landa garapen eredu zehatz baten ondorio izan zena, ez? Lurraren abandono baten ondorio eta elikadura sistema oker baten ondorio, ez? Zentzu hortan Errigorak hasieratik proposamena bere lan hildoa izan da lurra, hizkuntza eta herria batzea bestelako ereduak sortzeko, eta ikusten genuen nonbait hori zute hau bazela daramagun bide okerraren seinale oso argia, eh? Eta gure baitan ba sortu zen kezka hori, eta baita gure sarekide hainbatek ere ba interpretatu gintuzten, ez, abiatzeko zerbait honi ba alternatibak planteatu eta bestelako eredu edo bidetik zerbait egiteko. Bueno, ba, abiatu zena izan zen diru bilketa bat, ez? Euskal Herriko gizartea interpelatu zitzaion, zuteak jasan zituzten herriekin hitz eginda, ba planteatzeko nolabait ze bide joratu zitezken. Hasieran ba bai nekazaritza babestuko duen eta abeltzaintza babestuko duen lan hildoak planteatu zituen, eta gerora ja mai batean balanduko zirenak, ez? Usuaren ego aldean, kotxentxako edo behikuloentxako ez dago sarrerarik. Orduan, hor, zua etortzen bada, ezin da, ez kamioirik, ezin da mediori sartu. Orduan, idea da, bi bide zahar berritzea alde horretan, bai kamioiak o dena delakoa sartu alizateko, etxe bizitzak defendatu alizateko. Eta gero bestetik, usue dago tontor batean, orduan horren maldan beran dago barranko bat, eta litzateke badago sasiz beterik, eta idea da, pues desbrozatzea barranko hori, eta horren atzetik pues hartzea animaliak barranko hori mantentzeko eta egiteko nola kortafuegos modukoa. Eta gero bai barrankoan badagoela ere nola zubi erromaniko bat, eta hola berriztatzea, hola pues ez galtzeko zubia. Badago ere parke bat, uzuen parkea non landatu genituen zuaiz batzuk eta hori. Eta ere berriztatzea ere hor. San Martín de Hons, hay una zona por donde suele venir el fuego cuando tocan catástrofes como esta, entonces en la zona sur se trata de hacer un camino que sirva de cortafuegos para proteger esa parte del pueblo, y que a la vez el entorno de ese camino pues sea un acceso pues para hacer unas pequeñas plantaciones de viñedo o cultivos que no son atacados por el fuego y pueda servir pues de barrera en un caso de una catástrofe como la que hemos tenido este verano.